Bazen behin autobus geltoki bat hemen. Gidari eta bidaiari askoren memorian bizirik dagoena. Egun haietako arrastoa besterik ez da geratzen gaur. Iraganaren presentzia geruza fin batez estalia. Peio Lizarralderen Lanbroa eleberriak memoria eta ahanztura ditu ardatz. Posible ote haiengandik ihes egitea? Peio ustekabeko enkontru batetik abiatuko da novela. Bai, merkatalgune batean elkar ikusi dute gizon batek eta emakume batek, baina ez dakite elkar ikusi dutela gainera. Ez urteak eman zituzten, ez orduak eman zituzten 21 urte lehenago, eta halaxe elkartu dira, baina esaten dizut ez dakite elkar ikusi dutela, eta orduan gero nor bere aldetik saiatuko da elkarrekin eman zituzten ordu haiek berritzen, eta han zer gertatu zitzaien begiratzen berriz ere, eta horixe da izan dezagun hasiera eta gainera ari orokorra hortik dator, enkontru horretatik. Oroitzapenen kutxa zabalduko da, bakoitzak bere ikuspegiaren kontatuko digu, zer gertatu zen. Bueno, Lanbroa artean joandako bidai hori kotxe baten barruan egongo die. Bai. Bueno, azala ederra, Lanbrotxua be bai. Bai. Apurtxu bat geure oroimenan moduen, ez da bada metafora handi bat. Bai, metafora da azken batean. Bai, giro Lanbrotxuan eman dituzte ordu horiek, baina aldi berean Lanbro hori da urteen joanak ekartzen duen Lanbroa. Ez da oso erraza argitzen zer gertatu zen urte asko joan direlako, eta hori edozeini gertatzen zaio, eta gainera egoera dramatiko batean eta estu eta larri ibili diren horien gogoan geratzen den hori argitzea oso kontu nekeza da, bai. Ibilbide luzea laua marka da. Ia idazten, Peio, zeube. Bai. Gai handiak jarraitzen dute, gai handi izaten, baina, bueno, xehetasunak une oro geu aurrera goaz eta geu ezberdinak ara. Apurtxu bet aurrera egin, liburu barriak idatzi, zein da gasolina? Ez dakit, hori berez dator, eta gainera gero baldin baduzu irakurle batzuen bermea horrek gogoa ematen dizu jarraitzeko. Ez da zalantzarik, irakurlerik ez baduzu, uste dut, behar bada berdin idatziko duzula, baina ez duzu itxaropen bera, eta azken baten ispilua behar da, eta ispilu hori irakurleak ekartzen du, eta hori gabe zailagoa da litzateke. Orduan, nik animoa beti izan dut, eta uste dut gainera sorte handia izan dudala, eta pozaldi handiak eman dizkin niri idazteak, ez daukat bat ere kexarik. Idazteko fizi horretan, sorkuntzan dabiltzen beste artista batzuekin, bueno, hartu egonak eta laguntasun harremanak be bai. Bai. Bestak beste, bueno, sastrakan batera egon zineten, gaur nor gonbidatuko dugu? Gaur Imanol Raio, zinegile ezaguna, bikaina, persona jantzia eta ez bakarri zinema kontuetan. Laguna izateaz gain, uste dut artista bikaina dela, eta konplizitatea handia dugu, eta horregatik iritu zait bera dela egokiena. Bueno, azalen be bai, agorreta beste lagun bat. Bai. Egin ditu, ez dakitzen bagarrena dena, baina agian bosgarrena bai. Pintore bikaina da, eta uste dute hori ere mundutik oso hurbil dagoen gizona dela, eta begira hemen ere uste dut asmatu duela, eta laguntzen duela liburuaren muinera joaten. Zaila zait sinesten, zer karga, zer itzal zabala utzi zidan hain ordu gutxi iraun zuen ustekabeko elkartzeark. Duda ere egiten dut ezote ditudan gauzak sobera hanpatzen. Peio, esan dugu gizon bat, emakume bat, eta topaketa bat, momentu baten. Etortik abiatuko zaigu, novela? Bai, hori da horrek ekartzen du gero ari nagusia, eta gogoratzea,
azken batean, izan ere hau memoriaren gaineko liburu bat da, batez ere, eta memoriak ekartzen dituen edo memoriaren baitan dauden zimurrak eta tolesak eta bihurguneak aztertu nahi nituen batez ere. Baina memoria da esan nukenik gunea, liburuaren gunea. Nobelak aurrera egin ala, jakingo dugu, nortzuk diren edo behintzat non batu ziren, nortzuk diren be, osargi etzaigu geratuko, geukera ariketa egin beharko dugu, baina bai batak eta bai besteak kontatuta dator kontakizuna. Bai, biena behartzen, bakarrarekin etzen nobelarik. Aterako zen gauza bat ikaragarri esan nukenik itxuragabetua. Azken batean bien ikuspegia behartzen, memoria uste dugu askotan gure bertsioa dela zuzenena eta bakarra, baina horrek ez du baliota. Bakarrarenarekin jokatzen baldin baduzu azkenean ez dago nobelari. Biena behartzen eta naiz eta itxura batean gauza bera kontatu, gauza txiki begiratu ezkero ikusten da alde handiak daudela eta ertza handiak agertuko dira liburuan zehar. Behintzat uste dut hori lortu nahi nuen eta uste dut neurri handi batean ikusten dela. Baina txikiari begiratuta beti, ez gauza edo gertakari handiei begiratuta. Gogoratzeko ariketa horretan, eta suposatzen dut idazle moduan, horri buruzko gogoeta geratzen zaigulako, liburua irakurrita gero, hori izango zela helburua, aitzakia bat behar dut, bi pertsona jarri behar ditut, aurrez aurre, ariketa osoa egiteko, forma aldetik eta dakarsun ariketa hau egiteko, zergaitik gai hau, beste edozein gai izan zitekelako, abia puntua bebai, bi pertsona onarteko gertakariak nola gogoratzen ditugun hausnartzeko. Bai, normala izaten da zeureari eustea, oso zaila izaten da onartzea zuk gogoan duzun hori ez dela bakarra eta etzela zuzenena. Orduan, behartzen, biena jarri, memoriak trampa asko egiten dituelako. Eta memoriaren gainean ari garenean iruditzen zaigu ezin digula inor kontra egin. Baina azkenean ondoan duzun horrekin batera berritzen dituzunean gauzak konturatzen zara ertz asko daudela eta neurri batean gainera behartzen zaitu bestearen tokian jartzera eta hori ezinbestekoa iruditzen zitzaidan honetan. Bestela etzen modurik egiara edo egia horietara hurbiltzeko. Gizona iesean ibiliko da. Gizona eta emakumea batzen dien tarte horretan. Bai. Talde armatu bateko kidea da. Ez da zehazten ezer, ez da zehazten nondik datorren, nor den. Emakumea mediku gazte bat izango da bai, mendialdien lanien dabilena. Pertsonaiak nortzuk dira, nola aukeratu? Nik badakit Euskal irakurriak hau irakurrita berehala etorriko zaiola gora Euskal Gatazka eta abar, ez? Azken urtetako, hamarkadetako kontuak etorriko zaizkio burura, baina nik horren gainetik nahi nuen memoriaren gaineko eta giza kondizioaren gaineko liburu bat egin nahi nuen. Orduan, hemen garbi ikusten da aukera politikoa eta ez nola nahikoa egina duela gizonak, baina berdin izan ziteken estu eta larri dabilen beste edozein ieslari. Atrakatzaile bat, nola bestelako bat. Eta hori iruditzen zait, bigarren planoko kontu bat ieslariarena. Kontua batez ere da memoria zer geratu zaionari, zer geratu zaion emakumeari, zer daukaten oraindik 20 urteren buruan, eta ze zalantza eragiten dien denboraren joanak. Hori zen batez ere nire asmoa, ez bestelakoa. Badakit askok bestela hartu dutela, baina nire asmoa bintzat bestea zen, lehen esan dudan hori, memoriaren gaineko ariketa bat. Izu asko sentituko du, neskak momentu baten.
bueno, baitu egingo du baten batek, eta... Normala da, bai, baitu egin dute eta orduan... Ez daki nola duen, eta ez daki zetan da bilen, eta purtsu bete nola maituko den historioa. Ez daki horrelako, bueno, trauma, deituko diogu, bizitako trauma horri, nola egin aurre, gero gizonak bebai, bueno, eragindako, min horri buruzko gogo eta egin beharko duelako, eta batez be horregaz bizi, ez da? Bai bat eta bai besti, ez talako beste munduko ezer, baina bada euren bizitzetan segurazki mugarri izan den gertakari bat. Neskak ez du sekula ahaztuko, eta behar bada gizonari geratuko zaio atzerago bere gogoan, baina ikusti orduko zalantzak etorreko zaizkio. Eta zalantza da, eta desosegua dira, azken batean zure mundua iraultzen duena berriz ere, eta behartzen zaituena bestearen tokian jartzera. Eta hori hori ere larri xamarra izan daiteke, eta larritasuna eragin dio ikuste hutsak. Neskak badakigu, neskak hori nozitu zuen, eta ez du ahaztuko, ez du beti gogoan izango, baina gizona ikusi orduko, ari ere, ekarreko dizkio, gare bateko izu haiek, eta ez bakarrik izua, ez du berrituko momentura, eta esango, bueno, nengoen hartan nago oraindik ere, baizik, esango, behar bada gizon horrek ere, gogoan izango nau, ez da ziur, eta behar bada ari ere zehozer geratuko zitzaion, eta zalantzaren bat geratuko zitzaion. Orduan, joko hori ez da xamurra eta konplejo txamarra iruditzen zait. Eta horretan sartu nahi nuen buru belarri, izan ez gauzak ez dira oso erraza. Eta are gutxiago oroitzapenetara jotzen dugunean. Nik Iñaki Segurola idazle Azpeitiarraren gaur ere ez du hiltzeko eguraldirik egingo liburua aukeratu dut. Liburua ez da eleberri bat, saiakera bada. Esan daiteke satira bat dela, egungo gizarte modernoaren satira bat, eta zehazkiago euskal gizartearen satira bat edo erradiografia bat. Jorratzen dituen gaiei dagokionean, gai unibertsalak jorratzen ditu, adibidez individualismoa, zoriontasunarekiko menpekotasuna, sare sozialak gugan duten eragina adibidez. Eta gero badaude euskal gizarteari dagozkion gai konkretuago zehatzago batzuk, izan daitezke euskera bera, aberrigintza, mendizaletasuna eta beste gai batzuen artean. Satira on batek izan behar dituen elementuak dauzka liburu honek, batetik kritika, eta kritika hutsetik haratago badu irakurlea entretenitzeko edo divertitzeko helburua ere. Eta Iñakik beste osagai bat gehitzen dio, eta da euskeraz hiztegi berritu eta propio bat. Eta bere hitz jokoak, liburuan darabiltzan hitz jokoak oso interesgarriak dira. Adibidez, individualismoari norberanismo deitzen dio, edo edabidei fedabide, edo guaikeria eman dabilenari fliparresa. Eta nik uste dute horre Iñakik bere alako aportazioa edo egin diola euskal kulturari. Oroitzapen horiek eta gogoeta egiten dute bai, ezta? Mamuen moduen, gordetzen saiatzen garen arren datoz, momentu baten esaten dalako, mamuen moduen datoz, ez dakigu noiz etorriko diren, ez dakigu ze formarekin etorriko diren, ez dakigu zer gogoratuko dugun, zer ahaztu, ez dakitz posible dan guztia ahaztea. Bai, ahaztu egiten zaigu askotan, gogoratzen dugun horretan ahaztu duguna ere badagoela. Eta orduan, dena askoz ere zailagoa egiten da. Zalantza egiten hasten zara, benetan zer bizi izan zenuen, eta zer bizi izan zuen besteak, hori ez duzu inoiz jakingo, harekin haren parean jarri arte, ezta? Baina, zalantzak geratuko dira, bai alde batetik eta bai bestetik.
Beraz, gertakaria garbi xamarra dirudi, ezta? Bueno, honek hau baitu zuen, zenbait ordu eman zituzten elkarrekin, da, bueno, baina hori azalekoa da. Kontua da zer geratu zaien, eta zer geratu den betiko, eta zer ikas daiteken bizandako hartatik. Bai, orain ere zen, nik liburu hau, nik uste dut, nik orainera ekarri nahi nuen. Ez da gogoratze hutsa, ez da esatea, begira, horitzapen horiek geratu zaizkio bati eta besteari, eta bueno, badakigu zezaila den, batentzat eta besteentzat. Ez, gaur egunean zer geratu zaigu eta zer ekarri digu eta aurrera begira ere errepikatuko genuke, egin genuen ura, zalantza gehiago izango denuke hori guztia dago eta beste gauza batzuk, ezta. Zer galtzen dugu ahazten gaituztenean, zer irabazten dugu gogoratzen gaituztenean, horiek guztiak eta beste batzuk uste dut hortxe daudela. Irakurle moduan ere esango nuke gaur eguneko liburu baten aurrien gauzela, irakurle moduan egiten dugun lan hori ere, gaur egungo begietatik, ikuspegitik, burutik, oso ulergarria dalako esaten gabiltzena, igual, orain egin behar ditugu honelako ariketak bebai, ezta? Zer izan zitekeen, zer dan, eta azkenien zer geratu dan. Bai, izan hemen egoera dramatikoa dago, ez da zalantzarik ere, ez da hori egunkarietan agertzen, Euskal Herrian horrelako asko izan ziren, eta ez ziren egunkarietan agertzen, baina bizizan duenak hortxe gordeko du betiko. Baina kontua da, egoera dramatikoa ez denean ere, geratzen den hori ez dela betiko geratuko eta uste genuen bezala. Urteekin horiek ere aldatu egingo dira, gure gogoak ere ez ditulako hartzen orduan hartu zituen bezalaxe. Orduan hor dago garrantziak, kontua. trascendentziak aldatzen dio, bai. Bai, eta gainera edozein gauza gertatuta ere, bintzat pentsatu beharko genuke urtea joan da gauzak ez direla bere hartan geratzen. Eta horitzapenak ere ez. Eta horitzapenak tranpasko ditu eta ez digu batzuetan lanbro horrek ez digu ikusi behar den hori. Eta zaila da. Azkenean gainera, pentsatu beharkoa ziurazki ere, sekul ez dugula argituko, ezer. Era bat argituko. Hori argitzeko modu bakarra da, bestearen parean jartzea eta arekin batera, zerbait adostea edo bintzat bake pixka bat bilatzea. Mutan oso garrantzitsua da bakea bilatzea. Iraganari begira eta geroari begira gauza behar bezala egingo badira, beharrezkoa da bestearen ondoan egotea. Liburuaren indargunetako bat, esango nuke, hasi eta amaitu, eta esan dugu, gauza ustez handirik ez da gertatuko, euren enkentrutik hasita. Ikusiko dira, baina ez ikusiaren egingo dute, eta portxuet, hor irakurri moduan sartzen zara historion, azkeneraino joango zara, hor bai idazleren ofizioa nola egin, kontakizun hau bi abotxetara, etorriko dan kontakizun honekin jarraitzeko irakurleak, ez da bonien kapitulo itxierarik, ez da bonien aldaketarik, bat eta bestien atzien gu ez, eta hori bada, idazleren ofizio hori ez da, nola idatzi, kontakizun jarrai bat. Zaila zen, horrek lan handi eskatu dit, ez da, kapitulo, hau da, ahotsek kontatzen dute. Pasarteka edo. Bai, pasarte berak kontatzen ari dira, baina txikiari begiratuta ikusiko dugu ez dutela berdin gogoratzen, ez? Ez dutela berdin gogoratzen gertatutakoa, eta horretan bereziki saiatu naiz. Izan ere, txikiari erreparatu behar zaio. Esatu baterako gizonak esaten badu neskari hau eta hau esan nion, neskak esaten du gizonak agindu zidan. Ez? Hor ikuspegia ikaragarri aldatzen da, baina hori landu bereziki ikusteko ze toki hartzen zuen bakoitzak. Zein nondik begiratzen zuen bakoitzak
orduan, zer izan zuen bakoitza eta gero nondi begiratzen nion. Arek hau egitera behartu ninduen. Eta besteak, nik badakit baitu nuen tabar, baina nik ez nuen, ez nion zera minik eragin nahi, eta sinetsita dago, ez ziola minik eragin nahi, baina ez du ikusten besteari zer esan dion, izan ere, egoera ez du horretan, dramatiko horretan, zer egin edo esan zenuen jakitea oso gauza nekeza da. Asko dira, zoritxarrez, liburuak oherkabean pasatzen direnak, hainbeste liburu, hainbeste denbora, hainbeste notizi, baina neure etxean aurkitu dut liburu bat, enekien hau nondik heldudan ere. Ez dakit, nik neuk erosi dudan, ez dakit. Eta da, ibiltzaile onaren eskuliburua. Eta album formatuan dago, esaldi sinpleekin, oinez ibiltzearen onurak kontatzen ditu, eta hain justu ere, neuk egiten dudana, oinez ibiltzearen aldarrikapen bat egiten du, baina modu poetikoan, album formatuan, eta haizu, zuren galdera honi esker, etxean, oharkabean, aurkitu dudan liburua izan da. Horregatik karri dut, zuentzako. Antonio Portxearen Voces Abandonadas edo Voces Reunidas. Antonio Portxa oso idazle berezia da. Aforismo liburu bakar bat idatzi zuen, ez duen besterik ezer idatzi. Eta benetan liburu unkigarria da. Aforista gisa, nik uste dut, neregan eragin handienetakoa izan duena, eta oso liburu kutxuna, idazle ahaztua, baina Borgesek eta Juarrozek eta idazle handi askok miresten zutena, nahiz eta hori esan deten bezala liburu bakar bat idatzi, ez da bere bizi osoan, eta ibilizan aforismo horiekin bueltaka eta bueltaka eta bueltaka. Eta benetan liburu nik beti gomendatzen duten liburua da. Ursula Kaleginen oian hitzean basoa, Amaia Paulazak itzulita. Naturarekin konexioa oso garrantzitsua da, baina batez ere mezu antimilitarista eta antikolonialista ere badeko. Ontziko hirurek honelako gauzak esaten segitu zuten. Existitzen zela bere halako komunikagailu bat. Existitzen zela izararteko supergobernu bat. Sinetsi edo ez? Imanol, ez moduz? Oso ondo, ze moduzko irakurketa egin duzu liburuarena? Aurrekoen batu ginen, oroitze ariketa ederra izan zen, Sastraka disko liburu mundiala be bai. Eta, jarraitzen dugu gogoetasko egingo duzue. Barak eta bestiek, horri buruz batzen zari nien edo zer? Egiten dugu. Oso esperientzia oso gustokoa izan zen denentzat, eta nik uste lagunen arteko zera hor sustatzen da, nabaritzen da hor, badagola, elkarren arteko, puntu elkarren batze bat ez, eta gozak ikusteko modu bat, eta nik uste oso pozik gaudela Sastrakaren esperientziaz, eta oroitzen gara, eta askotan hitz egiten dugu bai horretaz. Txikiaren handitasuna, apurtxu esaten egon garana, konpartitzen duzu, bertan bildutako guztiek, sentsazio hori edo sensibilidade hori be bai, Peiok liburua dakar, eta Imanolek nola irakurtzen du. Lagun begietatik, irakurle neutro, objetibo, zemuzka irakurketa dituzu. Zaila da. Baditut urte batzut, segurazki Peioren liburuak modu ezberdinean irakurtzen ditudanak. Segurazki elkar ezagutzeak ere asko egiten duelako. Eta beti esan ohi da, dena dela Peioren liburuak direla oso zinematografikoak, eta nik uste hor, zakit hori oso egia den, ze nik esango nuke behar bada formalki baduela itxura bat agian gidoi zinematografiko baten itxura edo segurazki soiltasunagatik edo baduelako zera bat, ezta? Baina adibidez Peioren liburu batekin filma bat egin behar baldin badut,
ezin dut hartu eta berehala horrela den moduan egin, ilustrazio hutsa ditzatekelako. Nik uste, pelikula bat, liburu batean oinarrituta egiteko beste forma bat sortu behar duzula, ez? Eta edozein kasutan nik alde hortatik lasai irakurtzen ditut Pelloren novela, ez ditudalako pelikulak ikusten, baizik eta literatura ona, ez? Pelikula izango balitz, lokalizazioak baditugu. Naiz eta liburuan, Pello, ez duzun zehazten nondik abiltzen, baina, bueno, apurtxuet badakigu nondik ibiliko garan. Bi abotxetara izango litzateke pelikula, narratzaile izango luke, bi abots? Nik uste novelaren ekarpen onenetakoa da bi ahots horiek izatea. Tartekatu egiten direlako eta elkar elikatzen delako, bueno, narratiba hori sortzen delako, hor gihartu egiten da novela. Novelak izango balu ahots bakar bat, ez, hirugarren pertsonan edo ikuspuntu nagusi bakar bat, segurazki egi bakar bat izango genuke, eta orain Pellok esan duen guztia ba, ez litzateke, ez duke zertarako balioko, ez da? Niko hori da Pelloren ekarpenik nagusiena. Eta gainera aurrera pauso bat da bere lanean ere, ze orain arte, bueno, ahots aldaketa bat badaukagu, ez? Fokalizazio hori, eta nik uste hori ekarpen formal importantea dela bere lanean. Kontakizuna, lehenengo pertsonara, ekarrita, bai gizona da bai emakumea. Ba, bestela nola sinetsi hor gertatzen den hori, ez da, eta batez ere, batena eta bestearena, hor behartzen da, hotza lehenengo persona gertzen. Nik aitortu behar dut, lehenengo persona idaztea zaila egiten zaidala, lan gehiago eskatzen didala, bestea nik uste dut utxe asko, bueno, baneki lan hondik nora erabiliz, nola erabili lirugarrena, baina lehenengo idaztea zailagoa, eta gero sinesgarriak egitea ahotsak. Ahotsak sinesgarriak egitea. Argiantzan ere izanuen lan hori, gaina personaia gehiago agertzen zirelako, baina zailentakoa izaten da ahotsat ematea. Pentsatu nuen esate baterako emakumeren bati, lagunen bati pasatzea, emakumerena sinesgarria ote zen edo jakiteko, baina ez nuen azkenean egin. Ez didate esan horre ez da honik emakume baten ahotsa, baina zalantza izan dituen horrekin. Iruditzen zait, ez zarala lokatzera sartzen, dinot, emakumearen lehenengo pertsona horretan kontatzen zabiltzen nien, kontakizun ustez bidai horren objektiboa egiten zabiltzen nien eta sentsazioena, orduen, bueno, irakurle moduen emakumeen begietatik oso ondo due. Hori, kotxien, esan dugu, bi pertsonaia nagusi izango zian, iesi doan, eta baitzen dutena, Lambroa bai protagonista. Pelikula izango bazan, Lambro hori, momentu baten esaten da, eta bizek girotzen zuz kotxe zar baten menditik, pistak amaitzen dien lekuetatik, da Lambro hori, da esaten da momentu baten, etxai genuena, baina lagun bai, bestela... Bai. Beldurgarriago izango litzateke oraindik, ainagerian egotea. Bai, baina Lambroa batez ere metaforikoa da, ez da, egia da, hori da, estenatokia hori da, baina Lambroa bestelakoa da. Lambroa da bakarri dauden horretan etortzen zaien hori. Hori da Lambrorik esango nuke mingarriena eta gatazkaien ekartzen duena. Lambro hori, hori ni banoa etxera eta hori ikusi dut eta zer bizizan nuen horren onduan, eta orain zergatik nago horrela, eta urte asko joan dira, baina zer da hau? Zer da hau? Bai batak, nola besteak, hori dute Lambro hori. Memoriaren Lambroa. Trinkoena, ez? Memoriaren Lambroa azken batean, ez? Bueno, baitu, nire gurasoak ziren Lorentxo eta Alejandra. Eta gero seme-alabak, zaharrenetik gaztenera, Oiana, Aritz, Ainoa eta Andoni. Hortik aparte duela 30 bat urte edo ohitura hartu nuen euskaraz idazteko, eta hor jarraitzen dut. Pixka bat afizio moduan eta batzutan bizio moduan ere bai, ez fikzioa esan dezagun idazteko. Gaur egunean oso jarrera positiboa agertzen dute, bai bi familia abertzaleek esan dezagun,
garai batean ez, baina gaur egunean bai. Dena dela, hor dago nire ustez euskararentzat desafio handia da, etorkinen etorrera handi hau, eta hor legedia ez da aldatzen eta oldarraldi judiziala hor dago. Orduan hor, arazoak ere izango ditugu, hizkuntza aldetik esaten du. Norberak gogoa daukanean benetan idazteko, irrikaz dagoenean idazteko. Ni normalean goizean egoten naiz inspiratuena eta gehienetan goizean. Artikulua laburra baldin bada, ez dio axola, baina luzea baldin bada, normalean azkena idazten dut, ikusteko nola geratuko den edo hola. Orduan, normalean horrela egiten dut. Artikulu laburretan, testu laburretan, normalean emaztea. Eta luzeagoetan, baitut batzuk, irakurle batzuk, eta asko eskertzen diet gainera. Ez ditut aipatuko inorekin ezazteko, baina zare txiki bat badu. Ni normalean, Jose Azurmendiren testuak irakurri izan ditut gustora, eta harrigarriak egin zaizkit. Azken aldi honetan, adimen artifizialari buruzko liburuak irakurtzen naiz eta batzuk oso harrigarriak dira. Nolabait gure gogoaren eta makinen arteko halako uztarketa arraroak eta diela eta horiek ere benetan harrigarriak egiten zaizkit. Idazten hasteko titulua behar duzula? Bai. Zer behar duzu idazten hasteko? Zer behar duzu, Imanol, sortzen hasteko? Izenburua lehenengo esaldia eta azken esaldia. Norberak bere buruari jartzen dizkion ez batzuk, ez. Baina erreferente batzuk, hori baino gehiago behar da, baina horiek gabez nahi zazten, hori ala da. Bestela, gero behar dira pare bat gune, eta batez ere sorreran beti dago irudi bat, eta irudi bat kasu honetan zera da, gizonak botatzen duen lehenengo esaldi hori, beti gogoan izan nuen, eta horren nik ikusten nuen gizon bat, iesean eta arnazestuka etxola baten atarian. Eta horrela urtetan eduki nuen gogoan zera hori, irudi hori, halako batean gizon hori mugitu egin zen. Jaitsi zuen malda bat eta ikusi zuen emakume bat. Eta orduan, esan nuen, hor daukan novela berehala ikusi nuen zein zen. Beste eguneren bat edo markatu, eta izenburua lehenengo esaldia eta azkena. Eta aurreko lan handia, idatzi eta gero, izenburu horrekin jarraitzeko. Idazle batzuk esaten dutelako, hasten naiz ez dakit non amaituko dudan, eta gero elkarrizketan, titulua aldatu behar dut. Ez. Badakigu non hasi eta non amaitu. Bai. Nerin editore batek proposatuko ali izenburua aldatzea ez nuke onartuko. Garbi esaten dut. Asko kortatzen zaite. Hori guztia erabakitzea eta orduan ez nuke onartuko. Bakit askok eta askok, horri goraberak izaten dituztela, baina hau ez dakit, hau ederra da, baina ez da egokia, eta hau egokia da, baina ez da ederra, eta horrelakoak ez nik badakit lanburrak dakarrela, liburua dakarrela. Eta izenburuak eraman behar zaitu beti muinera. Azalak bezalaxe muinera eraman behar zaitu beti, bestela ez du merezi, lagundu egin behar dut, ni inork ez ditezan egokiaztenik. Orduan, baina hala. Zer behar duzu, Imanol, sortzen hasteko? Tituluaren ederra da, Nik beti irudi bat daukat buruan, eta irudi horretatik tirakasten naiz. Pellorekin hitz egin dugu askotan horri buruz, bainera. Azkenean garrantzitsua da. Segurazki, orokorran lan irudi batetik dirakasten zarenean, segurazki psikologiatik aparte zaude ere, Ohituta gaude behar bada, segurazki, psikologia gehiagi lantzea, 20. mendeak ekarri du psikologiaren mendea, ez? Literaturan, ikusentzunezkoetan, eta kutsatu egia gaude, eta nik uste garrantzitsua dela irudi batetik tirakastea galderak planteatzen dizkigulako, eta galderak dira pelikula edo novelagintzako edo dena delako nik uste elementurik garrantzitsuena, ez? Azken finean, galderak egitea, galderak sortzea. Galdera hoiek planteatzerakoan, suposatzen dut, gure aldetik, hartzaileon aldetik, pentsarazteko, ariketa bat proposatuko diguzuela,
dinot, galderak zertarako batek eta bestiek, zer eskatu irakurleari, Peio, zer eskatu ikusleari? Begira, eskatu baino gehiago da, eskatu behartzaiona da lan pixka bat egitea irakurle gizare. Esan nahi dute, dena ez da detektibe novela, ez? Eta ordan eskatzen diozuna da lan pixka bat egitea, konpentsatuko diolakoan azkenean, merezi izango diolakoan azkenean. Zuk uste duzu eman dizkiozula elementua nahikoa, gero bere burutik ateratzeko dena delakoa. Baina lan pixkat eskatu behar zaio, eta gero zuk eman behar diozu, asko eman behar diozu. Eman behar diozu agerikoa eta eskutukoa, biak. Eskutatzen duzuna eta uzten diozuna. Biak eman da, berak lan egin beharko du. Elipsia funtsezkoa da gaur egun literatura nire ustez. Hau da, dena azaldu behar baldin baduzu, une oro, horrez dago lan handirik irakurleen aldetik, orduan egiten duzu, detektibe novelak edo, ez dakiz hilketa argitu arteko bide hori, ez baina hori da bineri bintzat interesatzen zaidan literatura mota bat. Beste, galderak baldin badaude, zeuk jarri behar dituzuan galderak, eta zeuk eman behar duzu bidea bukatutakoan ere horretaz aritzeko. Bai, hor, gainera, osagarri bezala, nik aipatuko nuke, badago halako pentsakera bat sortzaileak baditugula erantzun guztiak edo tipo honek edo zer esan nahi du edo honekin zer esan nahi du edo hau zer da eta beti dago joera hori, baina segurazki askotan ez dituzu gauzak zeuk argi, ez da. Alde hortatik, galderak hortik heldu dira eta ez bakarrik bat bere burua ezagutzeko, baizik eta gizartearekin partekatu eta elkar hartu eman horretan kode batzuk aurkitzeko, segurazki, eta nik uste sorkuntzak hori duela, ez da, oso interesgarria. Munduko poesia kailerak bildumaren iazko azken uztakoak dira Jacques Prévert eta Manuel Vázquez Montalbani eskainitako antologiak. Eta bizirik diren 39 poeta hautaturen 39 poema, 39 itzultzailek euskaratuak. Gaztelaniazko saiakera onenaren Euskadi literatura saria jaso zuen egileak duela urte batzuk euskarara ekarri berri duen liburu honekin. Orduan bezala, aktualitateari lotuta jarraitzen duen saiakera. Ikasgelan dago Kriskitine bere lagun eta ikaskideez inguratuta. Halako batean zuzendariak, bihotzek, sorpresa bat iragarriko die. Eta ez da txango batera doazela izango, baizik eta mozorro lehiaketa antolatu duela eskolak. Garai bateko kontuak berritzen hasten garenean ustekabe handiak hartzen ditugu. Elkarri kontra egiten diogu esanez, hori etzen zuk esan duzun bezala gertatu. Eta ez da erraza izaten amore ematea horretan, izan ere, askok esan duten bezala, memoria hutsa gara, eta uste dugu gure bertsioa dela beti zuzenena eta bakarra. Ahaztu egiten zaigu ordea, gogoratzen dugun horretan, ahazten duguna ere badagoela, eta kondenatuta gaudela, azkenean bizi izandakoa neurri batean aldatzera edo moldatzera. Horregatik uste dut gure memoria pertsonala eta kolektiboa osatuko badugu, ezinbestekoa dugula gainerakoekin batera berrikustea. Gauza asko ahaztu dugulako, gauza asko gogoratzen dugulako, eta batzuen gogoan geratu berelako eta beste batzuek erabat ahaztu gaituztelako.